Eusko Jaurlaritzak Eriktel euskal enpresarekin batera, herritarren sarea sortzeko aplikazioa garatu du, COVID-19aren kutsadura murrizteko balio duena. COVID-19.eus elkarlan publiko-pribatuaren emaitza da, birusaren prebentzioa, antzematea eta jarraipena errazten dituena. Nola deskargatu dezaket aplikazioa? Android eta iOS-entzat dago eskuragarri eta App Storen edo Play Storen deskarga dezakezu. Zertan datza? Aplikazioa deskargatu ondoren, profila sortu eta aurretik aplikazioa deskargatuta duten zure inguruko pertsonak gonbidatu behar dituzu. Horrela, zure ingurukoen osasunaren berri izango duzu eta kasu berri bat diagnostikatuz gero, prebenitzeko neurriak hartu. Aldi berean, Osakidetzak arrisku gehien duten zonalde geografikoak aztertu ahal izango ditu. Eta orain zer? Aplikazioaren bidez gomendioak jasoko dituzu eta baita zure osasunaren inguruko oinarrizko galderak ere. Horretan datza aplikazioaren prebenitzeko ahalmena. Zure osasunak okerrera egiten badu aplikazioak Osakidetzarekin harremanetan jartzeko gomendioak bidaliko dizkizu. Izaera estatistikoa du? Aplikazioaren bidez kasu positiboak edo zalantzazkoak zein tokitan biltzen diren jakiteko aukera dago neurri zehatzak martxan jartzeko. Gainera zure inguruko pertsonak aplikaziora gonbidatzeko ahalmenak birusari eusteko mapak garatzea erraztuko du. Fidagarria da? Kontuan hartu Osakidetzak aplikazioa gainbegiratu duela aurretik ebidentzia zientifikoan oinarritutako gomendioak eta urratsak aztertuz, eta zure datuak babestuta daudela. COVID-19.eus taldean sartu nahi duzu? Guztion artean birusari aurre egingo diogu.